zen aurrera egiten. Eta, bueno, ikusten duzuen bezala, nire bi aldetara politikariak ditut. Ze azkenean jakin behar dugu, ez da? Guzti hau, hemen hitz egiten ari garen guzti hau, nola gorpuzten den eta ze ekintza konkretutan ez adierazten den gure eguneroko lanetan. Beraz, horretarako, handik hasita, Eusko Alderdi Jeltzaletik Inigo Ansola dugu, kaixo Inigo. Gero hementxe Sumar mugimendutik Lander Martinez, EH Bildutik Xabier Lertxundi eta Euskadiko Ezkerratik Patricia Campelo. Eskerrik asko, gurekin bat egiteagatik. Bueno, hasi gaitezen, nahiko galdera orokor batekin, bai, eta da zuen alderdien barruan ze ekintza konkretu eramaten ari zareten, berdintasunaren alde egiteko, eta bereziki ere, gizonekin eta maskulinitateekin berdintasun bide hori aurrera eramateko gogo horrekin. Lander, zurekin hasiko algara. Sorpresa zarrapatu zaitut. Etzenun, espero. Beno, askoak hau hitz egiteko honengatik. Azkenean, nik uste dut bi bide daude alderdien barnean, ez? Bata da, noski ere, politika publikoen diseinuan nola pentsatzen dugun berdintasuna sustatzeko gizarte osoan, ez? Eta nola geure alderditik bultzatzen ditugun berdintasunaren aldeko politika publikoak, adibidez, esan dezakegu amatasun eta aitatasun baimenak, ez? Asko luzatu direla azken legealdietan, zaintzen inguruko munduan, nola publikotasunaren bidez, edo sistema publiko baten bidez, zaintzak banatu daitezke, naiz eta momentu honetan oraindik ere zaintzaren inguruko baimenak eta denbora emakumeen lekutan emakumeek hartzen baitute, eta gero dago barne politika, ez? Nola zer egiten dugun alderdiaren barnean berdintasuna sustatzeko. Nire kasu konkretuan, honek garrantzi handia hartu du, ze, ni nator alderdi batean, non izan genuen kaso traumatiko bat, zitzen nahi naiz konkretuki Inigo Errejonen kasuan, ez? Eta horrek ez dut sartu nahi gertatu zenan, ez? Baizik eta zenolako ondorioak izan zituen geure barne politikan. Ze ondorio asko izan zituen. Bai, badazpadare. Ze ondorio asko izan zituen geure barne politikan, eta nola ikusten ginen barnean egiten dugun eta izan ditugun rolekin eta paperarekin, ez? Eta ze nolako neurriak hartu behar genituen, geure artean babesteko, ze nolako protokoloak garatu behar genituen egon daitezkeen egoera batzuk babesteko, eta gertatzen badira, gertatu eta gero, erreparazioa, bizikidetza eta edo beste edozein neurri hartzeko alderdiaren barruan, hausnarketak baita ere, eta baina esan garatu egin ditugu nire ustez oso aurrerakoiak diren protokolo batzuk, eta horrek ere behartzen gaitu hainbat formakuntza izatera, ez bakarrik gizonei, baina bereziki batzuk badaude gizonentzat, geure ingurumenaren eta berdintasunaren inguruan, ez? Eta hortik aurrera gero ere, badago beste barne politika batzuk izan daitezkenak, nola eraikitzen ditugun geure zuzendaritza esparruak, nola banatzen ditugun geure rolak, nola egiten ditugun geure bilerak, eta hala ere ikusi dugu, naiz eta barne politika horiek guztiak izan, oraindik oso zaila dela egoera batzuk ekiditzea. Eta oraindik lana geratzen zaigu, esan behar da. Oso ondo. Inigo kola egiten zuen buruarekin, beraz zuzenean, Inigo, Landerrek aipatu duenean, ez? Oraindik asko badagoela ekiditeko, konta iguzu zuen kasuan, ze momentutan zaudeten? Bai, erabat, egun ondan hori, eta eskerrik asko gonbidapen hau gaitxik. Landerregazera bat adoz, ezta? Inorrez gauz libre ezer ez gertatzeko, eta aurrera begire, aurrera pausu asko emon biharra daukegule usteot, gizartelez eta zelan ez, gizarte horren ordezkarixek garin alderdi politikuok, ezta? Baina bai nahi neukena hasi neure hitzaldi txiki hau, abagune honetan, da pixkat atzera begire bai, ezta? Eta zelan ez,
demokrazia batetan sinisten dugunok, lehenengo esan bidugune da, bardintxasune demokraziaren oinarri garrantzitsu bat dela. Ez dau demokraziarik bardintxasunik barik. Eta guztoko litzakide atzera behitzie. Nik 51 urte daugaz, ez da sekreto bat, eta esan nik eta gainera ez dauket eta pujorik neure edadi esateko, baina 51 urtien gauzak asko aldatu die. Asko aldatu die, eta gainera esango neukena da, gauza asko hobera aldatu diela. Eta bardintxasun inguruen, bardintxasun politiken inguruen, kulturalki nundik gentozan eta nun gau esan ikusti besterik ez dau, jakitzeko zemat aldatu dien gauzak, ez da. Ni nator familia batetik, eta nilez garaiaretan familia asko eta asko, esango nuke gehienak, ziela, gizonezku esan etxetik kanpo lanien euena, biherrien eitxe bana, eta andrazku esan etxeko biherra gehitzen zitsune. Eta ezelango rekonozimiento iparik gainera. Seme alabak ezten, azten, eta etxeko biher danak eruten. Gaur egun izen leike salbuespenak egotie, zelan ez, eta izen leike ziur gauzak asko hobetzeko dauzela, baina gaur egun beste eredu baten bizi gara. Eta bardintxasunei behitxuteko beste eredu baten. Gogoratzen dut anekdota lez, eta azkenien politikak gauza txikisetara juten di, ez da, lehenengoz ikusi nebanean, pertsona nagusi bat esaten, harritxute euen, umekarro bat eruten gizonezko bat. Ni herritxarra naz, markinekuen naz, herritxen gizonezko bat umekarro eruten. Eta zan, eskema danak apurtzen zitun. Eskema danak apurtzen zitun, da hori emoten dugu guzurrez, da emoten dugu barreitzeko motibo bat izen leikela. Baina evoluzio guzti hori emon da azkenengo urtietan, beraz, zango neuke, bai, emakumian parte hartzie lan munduen, bardintxasun urratz garrantzitsue izen da, ez da? Eta horrek gizarte eredue, familia eredue, gizarte eredue asko aldatu dau. Zer esanik ez, zure galderia erantzunaz politikoki, alderdi politiko lez, azkenengo urte mordo baten EAJ-ari, Eusko Alderdi Jeltzaleari, bai Eusko Jaurlaritzan, bai Aldundixetan, bai hiriburuetan eta bai herri askotan goberneti etokau izen jaku, ez da, hor politika asko implantau die, ezarri die, 1988 nintzen miren elgarreztagaz nengun berbetan, emakunde 1988 sortu zen, hau ez da gabetik egunera itzen den gauza bat, ez da, politika bat bapatien aldatzen dana, kulturi aldatzen junbidea, gizartian oitxurak aldatzen junbidea, 2005-an legie, bardintxasun legie onartu zen, 2022an barriztau inzan, okerrezpan hau azkenengo urte guztixetan 7 bardintxasun plan onartu die, etenbako lan bat da hau, ez? Eta holan jarraitzu bidugu. Eta, gaurko ekitxaldi hau hortxe markauko neukenik, ez? Gizonen parte hartzie bere biziko edalako. Hori, erakundiei dago kixonez, eta zelan ez alderdi mailan be, gauzatuko dien ekintza desbardinek burutuko itxun planak daukauz, ez da? Nik Bizkai buru batzara ordezkatzen dut, eta Bizkai buru batzaren be, zelan ez, bardintxasun plan bat daukau, eta hori be aldatzen eta hobetu ez junbiko da. Bai, horren inguruan gero ere itzingo dugu, ez? Ze azkenean behin eta berriz ere hitz egiten ari gara gauza konkretuetara joan behar dugula alegia ez gauza gehiagi hartu batekoan, baizik eta ez? Pausoz pauso, baino zuk diozun bezala gatozen tokitik aurrera eginez, ezta? Patricia, en vuestro caso, en este momento, ¿cómo estáis viviendo todo este periodo, este contexto también antiigualitario? ¿Qué estáis llevando a cabo como propuestas concretas para poder seguir avanzando en igualdad? Bueno, zer baino lehen, eskerrik asko, gonbidapenagatik, buenos días. Bueno, como decía Lander, coincido mucho en que el análisis desde los partidos políticos la podemos hacer mirando hacia adentro y mirando hacia afuera, ¿no? Desde lo que es la política pública o desde nuestras propias estructuras y procedimientos, ¿no? Desde luego yo coincido plenamente
que uno de los retos fundamentales, que luego seguramente hablamos, está en estos espacios, en la parte más interna y probablemente en la parte más informal de todo esto, ¿no? En donde hay pues todavía mucho que trabajar, ¿no? La democracia paritaria, la democracia de igualdad en los partidos políticos, desde luego, en el nuestro concreto, y creo que también podemos hablar también en general, pues se ha avanzado bastante. Sabemos todos que funcionamos con las listas cremallera, que tenemos normativas donde se marcan porcentajes importantes para las listas de salida, etcétera. Pero aún así todo, yo creo que efectivamente hay, en la cuestión de los protocolos, como se ha comentado, ahí yo creo que tenemos que avanzar. Desde el punto de vista de hacia afuera, ¿no? De la política pública y de lo que se hace desde el BOE, que para mí me parece pues muy importante y una manera fundamental de cambiar las cosas desde la estructura, ¿no? Que es desde lo que estamos hablando cuando hablamos de igualdad entre mujeres y hombres. Bueno, pues obviamente, ¿no? El Partido Socialista también, porque ha tenido responsabilidades de gobierno, pues tiene, ¿no? Yo creo, una hoja de servicios importante, ¿no? Yo creo que simplemente me gustaría hablar de lo que supuso en su día la Ley Integral contra la Violencia Machista y la Ley de Igualdad. La Ley de Violencia Machista porque puso o transformó la violencia machista en un problema de Estado, y eso fue fundamental. Y la Ley de Igualdad en el 2007 porque instaura el principio de transversalidad en la política pública, ¿no? Y eso es muy importante, como ya sabemos, ¿no? A partir de aquí ya hablaremos, hay muchas otras cosas, pero respondiendo concreto a tu pregunta, ¿qué hacemos? A mí hay una cosa que yo siempre digo, ¿no? Que es, se ha hablado de Susan Faladi, ¿no? Ya en el año 92, en su libro El avance del fascismo contra el avance del feminismo, ya hablaba, ¿no? De todas estas cosas, y no es la primera vez que el feminismo afronta resacas frente a las olas de igualdad, como bien sabemos, ¿no? Desde la teoría feminista. Pero desde luego lo que hay que hacer siempre desde los partidos políticos y desde las estructuras de los partidos políticos es desmontar todos los argumentos, todas las falacias y todos los negacionismos que tanto daño hacen a la igualdad, ¿no? Y a la lucha por la igualdad. Y, por ejemplo, una cosa que sí que me parece importante y que ha sido, desde luego, un movimiento que hemos promovido es el blindaje del aborto como derecho en la Constitución, ¿no? En eso se está trabajando ahora y yo creo que es un elemento pues, muy concreto, ¿no? De decir qué se está haciendo al margen de debatirlo en lo público, debatirlo en lo privado, poner en marcha todo lo que internamente los partidos políticos tenemos que mirarnos mucho hacia adentro, insisto y lo remarco, pero creo que estas cuestiones desde el BOE también se hacen verdaderos avances. De momento así. De momento, porque tenemos mucho en lo que ahondar sin dudas y al fin y al cabo nuestros cuerpos han sido, ¿no? Lugares de batalla y hay que blindarlos bien y protegerlos bien, sin duda. Xabier edo Xabi? Bale, Xabi, konta eguzu zuen kasuan, Bildutik, nola ikusten duzu gaur egun ematen ari den errealitate hau eta nundik eusten ari diozue? Bai, unon denei eskerrik asko gonbidapenagatik eta maikidek aipatzen zuten nahi pixkat helduz, ez? Komentatzen zenunez, informaltasunean arreta jartzearena, ez? Hemen gauzak formalki urte asko goaz egiten, baina informaltasunean ez ustan gertatzen dian gauzak gertatzen dira, eta seguraski gu bezalako ezkerreko mugimendu baten barruan ere, inoiz pentsatuko ez genuken gauzak ere etxe guztietan gertatzen dira, ez galako isla bat, ez da. Gure kasuan, zorrek aipatzen zenunez, zehaztasunaren garrantzia, ez? Ze importantea dan zehaztea, ez? Guk Euskal Herria Bildu bezala, Euskal Herri berdinzale eta feminista baten alde lana eta gure hildoetan oinarrian hori dago jarrita, horrek obligatzen gaituna da gure barruan ere lanketa hori egitea. Orduan, Euskal Herria Bildu mugimendu bezala sortu zanetik antolakuntza mailan idazkaritza feminista sortu zan, bertan, eta idazkaritza feminista hortatik lehenengo plan feminista egintzan, 4 urtetako plan bat, esaten dan bezala, ez, aipatzen ari ga behar estruktural bati eta oso gizartean oso implementatua dauden egoerei buelta eman nahi diegula, ez? Orduan, jakina da edo badakigu plan batekin eta 4 urteko plan batekin ez ditugula helburu guztik lortuko, ez? Baina pixkanaka oso importantea zehaztasuna, helburu realak jartzea eta horietarako jardunbideak ere jartzea, ez? Orduan, 2021 batean lehenengo barne mailako plan feminista egin genuen, balorazioa egin da eta helburu batzuk lortu zian, beste batzutan
bilatu erabat lortu ez badia ere, baina balorazio positibo bat egiten da, ez? Ikuste genuen maila kuantitatibo batian emakumeen presentzia eta referentzialtasuna bai areagotu zala gure mugimenduaren barruan, eta kanpora begira ere bai. Eta gero bestetik balio izan zula oinarri sakon bat jartzeko, ez? Lehen plan bat onartu dugu, 4 urtetako plan bat egin da, gauza batzuk gehiago garatu beste batzuk gutxi, baina oinarri bat jarri du atzera bueltarik ez daukana, ez? Eta balorazio hori da gaur egun ja bigarren plan feminista daukagu indarrean EH Bildu barrura begira, ez? Gure jardun politiko guztia izan erakundeetan, udal mailatan edo batzarretan edo Eusko Legebiltzarrean, zein Nafarroako parlamentuan, zein Espainiako senatu eta parlamentuetan gizarte feminista baten alde lan egitea modu transversalizatuan daukagu, eta hontan jarriko nukenik azpimarra. Feminismo lanketak alderdi politikoen barruan eta gero erakundetan gaudenian ez izatea soilik berdintasun edo idazkaritza feministen ardura, transversala izatea, eta gure kasuan hori da egin deguna, ez? Bigarren plan feminista honek baditu 3 lan ildo, 12 helburu zehatz ditunak. Zentratuko naiz igual gaurko harira, ze badu batetik, goizan ere aipatu da, ez? Zer motatako lidergo daukagun. Goazen hausnartzea zer motatako lidergo daukagun, ez? Erakundeetan gaudenian, ardura hartzeak dauzkagunean, erabaki hartzeko gune horietan gaudenian, ze seguraski erabakigun horiek edo ardura horietara iriste ganean oso lotuta daude estilo horiek gizontasun hegemonikoaren estiloarekin. Horien ingurukoan hausnarketa eta neurri batzuk, ez, modu partekatuan erabakiak hartzea eta bar, eta eredu aldaketa bat egita, ez. Eta beste hildoetako bat azpimarratu nahiko nukena gizonena, ez. Gizonok ze presentzia daukagu lanketa hontan guztian, bera bateko auki behar dugu, ez. Eta helburu bezala baditu jarduera zehatzak ezarrita, gizonak presentago egoteko berdintasun eta feminismoaren aldeko lanketa hauetan, gure rola aldatzen juteko, desera ikitzeko, eta momentu batzutan pauso bat atzea eramateko, eta gero, genero disidentak dian pertsonei ere, horien erakusgarritasuna edo realitate horren erakusgarritasuna egiteko. Ez hainbeste identifikatzeko, baizik eta pertsona horiek gure erakunde barruan eroso sentitzeko. Eta azpimarratuko nukena da, idazkaritza feministatik haratago, EH Bilduren berdintasun planaren ardura, EH Bildu osatzen dugun, kide guztien eta antolakuntza egitura osoaren ardura da. Eta helburu bakoitzak badu bere formazio plan espezifiko bat, eta bere arduradun, talde arduradun espezifikoa ere. Hasi gara bintzete, ez? Sartzen, etxe barrutan duzen guzti horretan, hori esaten egia, ez? Azkenean lidergoa ere, aipatzen ari gara behin eta berriz ere, ze estilo, ze askotan presentzialtasun horren inguruan hitz egiten dugunean, ez da zerbait kuantitatiboa, kualitatiboa ere izan behar du, eta askotan, gustatzen zaigu esatea, hemen emakumeak egon badaude, nahiko ez da emakumeak egotea, ez? Formakuntza denok behar du, bestea beste, baina kualitatibotasun hori bermatze aldera, Lander, Inigo edo, Patrizia edo Xabi iriki egiten dut, hemen meloia, esaten da bezala, zer eramaten ari zarete aurrera? Nola berrikusten ari zarete lidergotza hauek? Inigo, zuzeu, ikusten zaitut, harin, hartuzula mikroa. Bat ematen bideo, ez da. Venga. Ez, erabat adoz nahu Xabierrek esan dauena, zelan transversalidadia oso garrantzitzu edan, ez da, zuke politikak eitxeko orduen, bai plangintzak, zein legiek, zein arauek, jarri zeinkez, baina gero horrek gauzatuen bidea. Eta urrengo urratza da, transversaltasun ez da, erakundietan zerrezanik ez, arlo sektorial guztietan errotu bidan politika bat da. Eta horregaz lotute, zelan ez, norberangandik gazten die politikak edo zertan, ez? Edo zer gauzatzeko orduen norberak sinistetik eta militetatik burutzen die ekintzarik garrantzitsuenak, ez da? Ze nik eukin neike plan bat, eukin neike lege bat, eukin neike dana dalako araue, baina gero pertsonongan errotute espadau eta sinismen bat espadau horrek politikak aurrera bultzatu bidiela antzuek die, ez da? Zertarako beste balixo. Orduan, transversaltasun hori bere bizikue da. Guk Eusko Alderdi Jeltzaletik zelan ez, malen esan duten modure, erakunde guztietan
perspektiba hori jarri dugu martxan, ez oin, aspaldidanik, baina barriro dinot, eitzen dana beti da gitxi, ez da? Eta etorkizunera begire be, bardin jarraitzu bidugu, eta gaurko goiburue ikusten dugunien zelan involuzio baten arriskuan aurrien gau ezela, eta gazte gentien ikusten da gainera, zelan sare sozialak, eta alderdi politiko batzuk edo bateren batek zelako joeri eukileiken, justu eindan lan guzti horren kontrako bidien diardularik, ez da? Orduen, erne egon bida, pertsonongan sartute hon bida, eta ez emakumiengan, edo zeuk ondo esan duzun modure maitena, itxurak erixa baten edo, emakumie sartute dagoen lez, listo inde dugu, ez, hori ez. Eta gizonduz programie be, 2007 okerrezpan hau sortu zen programa hori, hortarako da, ez? Ez da emakumien kontu bat, baizik eta justo kontrako, ez da? Gizonezko opez zer ikesi eta zer aldatu asko dugu. Azken baten lehen hasieran esan duten, ez da? Gabetik egunera ez da emoten aldaketie, kultura batetik gatoz, oso errotut eta urte askotatik etorri dan kultura bat, eta usteot denpora gitxixen gauzak asko aldatu diela, oberutz. Baina horrek ez da nahi esan ondino ipe jarraitzu bi errezto unik ez. Eta gero, usteot nahi dozule zehaztasunek, transversaltasun hori, eta gero ekintza zehatzak, urratz zehatzak arlo guztixetan, jorratzen dugu zen arlo guztixetan, bai kulturen, bai ekonomian, enpresa munduen, bai kirolien, bai zerbitzu sozialetan, bai osakidetan, arlo guztixetan, kontutan eukibiarreko perspektiba bat da zer esanik barik, eta familixetan zelan, ez? Asko aldatu da familixa eredu hori, baina horbe ondinoik, batalen aditxuek berbain dozkue hildo horretan, ez da? Zelako detaile asko dugu esan ondinoik, aldatzeko dugu zenak eta zer hobetzeko dugu zenak, ez? Bai, txikiak ematen dutela, baina hoiek denak batuta, estruktura bera, ez, sostengatzen dutenak. Liderazgos, Patricia. Liderazgos o siguiendo un poco con la conversación, yo creo que haya mujeres en las instituciones y en los partidos políticos y en los sindicatos y en todos los ámbitos no es una condición suficiente, pero es absolutamente necesaria. Somos la mitad de la población y tenemos que estar en la mitad de todo, e incluso, con perdón, hasta para hacerlo regular, como lo hacen también pues muchos hombres, ¿no? Con lo cual, efectivamente, no caigamos en el mujerismo, es decir, mujerismo no es feminismo, pero que haya mujeres es absolutamente necesario y fundamental. Y yo, pues en este sentido, pues siempre las cuotas, la ley de cuotas, las leyes me parecen absolutamente necesarias todavía, ¿no? Podemos decir. Y esto, evidentemente, tiene una gran influencia en los liderazgos, ¿no? Porque los liderazgos son fruto de su tiempo y son fruto de una cultura determinada, ¿no? Y cuando tenemos, bueno, pues una cultura, un sistema en el que todavía el patriarcado tiene sus propias normas, efectivamente el liderazgo pues va a estar sujeto a esas normas. Entonces, bueno, pues se trata de seguir insistiendo. Yo siempre digo que las feministas somos insistencialistas, ¿no? Pues seguimos insistiendo en lo que sabemos que funciona, ¿no? Y efectivamente funciona el cambiar normas y funciona también lo que hacía referencia el día a día, la construcción y la deconstrucción de cada una y de cada uno en todo ello, ¿no? Pues Gizonduz es un gran ejemplo y estamos celebrando los 20 años y yo me felicito por ello, y además creo que también ha sido, bueno, pues puente de muchos otros programas que en diputaciones, y hemos colaborado también, y en ayuntamientos se generan, ¿no? Entonces yo creo que también coincido, evidentemente, todo esto ha hecho que se haya avanzado mucho y que falta mucho, porque yo también considero que el patriarcado es muy listo, se reinventa, cambia de forma, y tenemos que estar muy atentas y muy atentos para que no ocurra bueno, se comentaba, ¿no?, en la mesa anterior, ¿no?, como en ocasiones
bueno, pues pueda tener incluso unos impactos negativos muchísimas de las cuestiones de las que estamos hablando aquí. Entonces, bueno, pues insistir y seguir ampliando lo que funciona, que parece que en teoría estamos en el buen camino. Sin duda, porque además la democracia sin la mitad de su talento no es democracia, ¿no? Entonces tenemos que tenerlo también eso en cuenta. Xabi, nola gehituko zenioke guzti honi? Hor gaude, hau da errealitatea, hau da benetan, ez? Aurrera egiten goaz, baina errealitateak esaten digu, kontu zibili behar dugula, atzerapauso azkarrak eman ditzakegulako. Eta zenba daukagu egiteko oraindik, ez? Eta zenba daukagun egiteko. Aigenean ez, lehen aipatzen zenun lidergo eredu eta hitz egiten degunean, ez? Kuantitatibotik kualitatibora pasatzeko pausoi egitearena, ez? Uste aldiegu lehen eskailera horretan edo kremaiera horretan lehen postuetan edo berago dauden emakumei beraien estiloz lan egiten. Uste aldiegu gizonezko kontsideratzen dianei beste lidergo eredu batekin lan egiten edo ezbitarrak dian pertsonoiei ikusgarritasuna eman, inkluso ikusgarritasuna eman, beraz gutxi esatean joan, eta beste modu batera lan egiten, eta nik ustean gaur-gaurko zezetz. Aurreko batean noen dela aste batzuk liburu bat irakurtzen unun emakume batek multinazional batean, ardura postu batera iristezan, eta nola egiten zuen hausnarketa, bera feminista kontsideratuta, ardura postu horretara iritsita, ze eredu maskulino tradizional erabiltzen lan egiteko moduan, eta nik ustean dut hori politikan pasatzen zaigula. Ez dialako errespetatzen beste modu batzuk, ez zailako importantziarik ematen, gutxietxi egiten dialako eta baztertu ere, ez? Eta esaten da bezala, suposatzen da demokrazia baten gaudela, ez? Eta ni ere da nago, demokrazia horik ez da existituko, berdintasunik ez badago eta feminismorik ez balin badago, ez? Hortarako zer, nik uste formazioa beharrezkoa dela, ez? Ikuste eredu desberdinak badaudela, lehen erosotasuna hitz egin da, baina nik esango nuke gizonon deserosotasunaren eri importantea irutzen zaitez. Momentu batzutan esata, ze desoroso, zerbait gaizki egin dut. Hoi bada, kontzientza puntu bat eukitza, beste batzutan ez da hori ere izaten, ez? Deserosotasuna, politika feminista batek deserotasuna sortzen bali badu gizon hegemoniko figura hortan, pauso bat eman dela... Feminista da, hori da. Eta feminismoa eroso izango dana gizon txuri heteropatriarkalaren zalantzak ditu, nahiz da askotan gatazkarik ez sortzagatik hori esaten denez. Nik uste formazioa ikusgarritasuna ematea eta errespetua egon daitezken lidergo zen pertsona egiteko modu desberdinei. Erdigunean jarri duzu ez, zerbait deserosotasuna. Nor ez da deseroso sentitu, bide honetan, emakume zein gizon gu ere deserosotasunarekin bat egiten dugu, ze gure bai despatriarkalizatu egin behar izaten dugu. Azkenean denok, hartzen gaitu bere baitan patriarkatuak zuk esan bezala. Lander, zuek hemendik lidergo hietatik ze hausnarketa egin duzue? Partaidetza lidergoa? Bai, zaituko naiz esenzialismotik kanpo garatzen, pixka bat, eta hemen esan dugu, eta zut danok esan dugula, doia danok, baina, demokrazia eta berdintasuna oso lotuta daudela, ez? Beraz, guk egin dugun hausnarketa da, inkompatibla dela erakunde batean, edo ezin erakundetan, bai demokraziarekin eta bai berdintasunarekin izatea lidergo autoritario bat. Hau da, hitz egiten dugunean gizon txuri hegemoniko horren lidergoari buruz, hitz egiten ari gara lidergo autoritario bati buruz. Hau da, demokraziaren eta barne demokraziaren normen aurka egiten duen pertsona baten ingunan. Eta horrek balio du lidergo politiko batentzako, kanpora begiratzen den lidergo politiko batentzako, balio du talde tekniko baten zuzendari batentzako, edo talde parlamentario baten bozeramailerako, eta balio du baita ere kasu batzutan emakumeentzako. Hau da, hor despatriarkalizazio honen parte handi bat, lanaren parte handi bat, bada autoritarismoa geure erakuntatik baztertzea, eta ulertzea berdintasuna sustatzeko lidergo demokratikoak eta demokrazian sinisten dutenak izan behar ditugula.
Hori alde batetik. Eta gero hitz egin dugu ere erreferentzialtasunari buruz, ez? Nola, eta ez da bakarrik emakumeak frontean jartzea, askotan ere erakundeek hau egiten dugu, ez? Jarriko ditugu emakumeak frontean, gizonak atzean oraindik ere bideak diseinatzen eta hau dana, baizik eta erreferentiak sortzea. Erreferente berriak, emakume erreferenteak, noski ere, baita ere gizon disidenteak erreferente bezala, eta erakusten digutenak, bai politika egiteko, bai negoziatzeko, bai beste inkluso askotan indar jokoak eskatzen dizkiguten dinamiketan sartzeko, hauek eramateko beste erak daudela, ez? Eta erreferentzia sortzen ditugunean, adibideak sortzen ditugunean, hor baita ere, bai geure erakundeei eta baita ere kanpoko pertsonei, ematen dizkiogu pista batzuk gauzak nola egin daitezkeen inguruan, ez? Nik uste dut hor, erakunde bezala ere, lidergo rol bat hartu behar dugula. Eta aitzindariak izan behar garela, horrelako erreferenteak sortzen eta horrelako mezuak bialtzen. Asko ikasi dezakegu, hausnarketa hauek egin dituzten inguruan, baina gu izan behar gara lehenengoak aplikatzen eta lehenengoak adibideak ematen, geure mezuak errepikatzeko ahalmena daukagulako. Eta beste batzuk ez daukaten ahalmena daukagulako baita ere. Bai, azkenen botere kontu bat ere badalako, ez? Eta politikan beti ere halako botere konkreto bat dugulako. Orain arte, zerk funtzionatu du? Denak. Zer funtzionatu du orain arte esaten dezuna? Hau bai, hemen bidea ondo egin dugu, mantendu egin dugu, indarra jartzen ari gara honetan, gero justu kontrakoa ere galdetuko dizuet, zerk ez duen funtzionatzen, ez da? Horrek azkenean pistak ere ematen dizkigu beste hori, zuen ikasgaietatik haratago joateko. Nik nabardura bat jarri nahi nukixo Landerrek indeko hausnarketia iaz, eredu autoritario horrei dago kixonez, ez dakit ze punturaino dauken zer ikusixe genero ikuspuntutik. Egixe da, aginte makila hori, bai erakunde publikutan zein pribatuetan, enpresetan eta bar, gizonezko izen dela gailendu dana eta urte pilo baten gizonan figuria izen da, esango nuke, bakarra. Ezta, zorionez, geroz eta emakume gehiago die, makila hori hartzen diarduenak, bai erakunde publikoetan, zein pribatuetan, eta bihar bada horbe genero ikuspuntuek seguru nau bere zer ikusixe daukela, baina baitxe be kultura zehatz batzuei buruz berbaiten gabiz aldatu biherra dagoena, eta gainera konprobaute dagoena edo aztertute dagoena da gainera aginte autoritario batetik baino kolaborazioko agintetik askoz gauza gehiago lortzen diela eta modu eraginkorrau baten, ez da. Ni ez naz aditxue bardintxasun politiketan, baina ondo zer egin nik ezaguneko gauza asko indiela ondo, ze bestelan ez ginak ez egongo gaur egunin gau esan lekuen, ez da. Baina gauza garrantzitsu bat dana da gure hezkuntza sistemia eta ez hezkuntza sistemia baizik eta baitxe be zelan hazten dugu zen gure seme-alabak ze ikuspuntutik eta gure heziketa sisteman, eta heziketa esaten duten bakarrik hezkuntza sistemari buruz ez nahu berbaitzen, genero ikuspegixe sartziek horrek mesede ondixein dozkuz, naiz eta, esan dugu modure, involuzio arriskue beti horregon, eta lortu dien bardintasun maila horrek atzera pausu garrantzitsu bat euki alizeteko arrisku egon. Baina nik hori bai izango neuke, danok hasi gaitxue genero ikuspuntu batetik, eta salatu behitzen da, eta gizartien be azaldatzen die
feminismoan alde, feminismoe beti be ulertute niri holan erakutzi dozte, igul ez da zuzena izango, baina feminismoek ez dugu zer ikusirik matxismoaz. Feminismoe da bardintxasunan aldeko lan bat, bardintxasunan aldeko borroka bat. Feminismo horren alde asaldatzen dien adierazpen asko eta asko oso onak izan di, ez da, kalera askotan urten gara salatzen ez dagoela bardintxasun bat. Eta gero beste kontu bapen nahi duten mai gainen jarri, dala genero indarkeria, ez da. Da nahi dut mai gainen jarri, ze usteot daukaunik eta arazorik garrantzitsuena dala momentu honetan, bardintxasunai buruz berbaitzen gauzanean. Ontxe bertan Juan Ignacio Pérez Iglesias sailburue gure artien neuen eta esan dozte inigo alde biharra dauket, ze oinatin unibertsitatean asteburu honetan, ez da, miren, edo pasan aztien, ez da, inozen mondan, indarkeria kasu bat egon da, ez da, eta zailburu batek amendik alden biharri zen dau, hori salatzeko. Jarraitxumiko dugu salatzen, baina zoritxarrez, ez dakitxu urrutien zier, aurten bertan, estatu mailan zemat hildeko ondian, ez? Hori saiestu biharra dau. Eta horretarako pentsau zelako ibilbidea dauka honen dinoik, ez da? Baina, gauza txarrak gerorako esan dozuz, ez da? Baina, denak dijozte, ez da? Elkar, bai, txertatuta egon daitezke. Zerbait egitu nahi duzu, ados zaudete, bai, ez beste toki batetik eutxineko zenukera? Galdera bultatuz ez, esatezen zer egin da ondo ez, guk gure ikuspeitik ez, Bildun ikuspeitik lehen aipatzen un zehar lerrokotasunaren gaia eta hola egitea, nik uste badala asmakuntza on bat, gure kasuan mugimendu bezala eratze ganean idazkaritza propio bat izatea, baina jakinda lanketa hauek ardura guztik transversalizatu eta erakunde guztiarenak izango liakela. Hori ezinbestekoa iruditzen zait, izan alderdi politikoen barruan edo izan edo zein erakunde publikoen barruan, bestela zentzurik ez lukelako, eta gure kasuan gu gauden erakundeetan edo gobernatzen dugun erakundeetan hori aplikatzen saiatzen ga edo pausoak ematen ditugu. Eta gero beste bat eragile sozialekin elkarlanean aritzarena, ez? Eta Euskal Herria Bilduren kasuan bagea bai Euskal Herriko mugimendu feministarekin batera elkarlanean, zein Euskal Herri mailan dauden LGBTIQ+ eragile desberdinekin batera lanean aritzen ganak, ze gaur egun hemen balin bagaude eta hontaz hitzaiten ari balin bagada mugimendu feministak besteaz beste eta LGBTIQ+ mugimenduak egindako aldarrikapenei esker. Hemen jarri gaituzte mugimendu sozialek. Orain dela urte batzuk pentsa ezina izango zen hemen gizon politikari batzuk gure kasuan, eta emakumeak ere gai honen, emakumeak aeritza bai, baina gizonok hemen aritzea elizake burutik pasa ere egingo. Sare baten inguruan hitz egiten ariko, bestea. Eta orain dela urte gutxi, zerbitzu sozialetako teknikari batek, ni udal mailatik nator, Hernaniko alkatea naiz, aipatzen zidan, ez? Orain zaintza lan asko egiten ari gara, lurralde hontan, eta esaten zenek pentsatu alkateak zaintza zitzaiten nahiko zinatenik. Eta hori ez da izan politikarien lan bat. Baizik eta mugimendu feministak jarri gaitu hortan lan egin behar izatea. Orduan, ondo eragilekin lan egitea eta horien aldarrikapenak guk, gure ardura postuetatik eta eragite gaitasun hortara eraman eta hortik aurrerapenak egitea. Ez da hondik asko faltan, da hori bigarren parte izango litzateke dena. Ondo. Bai, nahi badezu zerbait gehitu, Jakina? Bai, algunas cosas sobre la pregunta y la conversación. Yo creo que efectivamente para mí hay como tres contextos que explican mucho el momento en el que estamos, ¿no? En primer lugar, creo que hay una madurez del propio activismo y de la reivindicación social que vimos fundamentalmente desde el 2018 en las calles, en donde fue muy fuerte la presencia
que venían de los hombres, ¿no? De todas las generaciones a partir de ese momento. Antes había, pero en el 2018 con la huelga general fue, yo creo que un punto de inflexión importante, y entonces yo creo que a partir de ahí ese punto de madurez bueno, pues tiene su reflejo. En segundo lugar, también un punto de madurez desde el punto de vista académico. Yo que vengo de la ciencia social, en los últimos años hemos tenido una gran proliferación, en el buen sentido lo digo, de investigaciones cuantitativas, cualitativas y sobre todo teoría social que está avanzando, ¿no? En la teoría feminista, que como sabemos tiene mucha ciencia por detrás. Y en tercer lugar, yo creo que también hay una madurez de las políticas públicas, porque hace años, como bien se decía, había desde luego mucha resistencia a incluir bueno, pues programas dirigidos a hombres dentro de la política pública de igualdad, ¿no? Entonces yo creo que hay estos tres contextos, ¿no? El contexto de avance en lo social, en lo académico, que es muy importante, ¿no? Aquí tenemos bueno, pues hombres y mujeres que escriben e investigan desde la ciencia, insisto, y teorizan sobre ello, y eso da un gran empuje, y luego la política pública que aplica, ¿no? Yo creo que esos tres contextos explican mucho dónde estamos. Y respecto a lo que funciona, yo creo, ya voy a decir alguna cuestión que a mí o a nosotras nos ha funcionado desde el punto de vista de las políticas de igualdad con hombres, y es entrar desde la dificultad, es decir, no entrar desde los grupos de aliados. Ya sé que aquí estamos hablando de aliados y qué importantes son las alianzas, pero teniendo programas, por ejemplo, que entramos desde, por ejemplo, teníamos un programa para trabajar con la masculinidad con empresas que nunca habían trabajado con masculinidad, ni con planes, tenían justo lo que obligaba la ley, nada más. Entrando desde ahí, me acuerdo con la Federación del Metal hemos hecho un gran trabajo. Ahí, es decir, desde esa dificultad, desde esos espacios en donde hay muchas resistencias, ahí bueno, se va labrando. Y qué importante es desde ahí trabajar los referentes masculinos, los referentes deportivos, los referentes de directivos de empresas, los referentes que después en sus empresas aplican esos planes de igualdad y no solamente los dejan en la balda. Creo que ahí es donde hay realmente cambio transformador de verdad, ¿no? Y luego, por otro, por acabar, claro, perdón, claro. Campañas dirigidas a hombres. Y esto también había mucha dificultad, y lo sabemos, ¿no? Porque yo lo digo en primera persona, o sea, yo me moría de miedo la primera vez que hice, y estaba, miren que lo compartió también conmigo, cuando me acuerdo que planteamos una campaña de igualdad del 25N dirigida, interpelando directamente a hombres, ¿no? Yo recuerdo que no dormía por la noche el día anterior, que iba a salir la campaña, que iba a estar en los trenes, etcétera, porque esa madurez de las políticas de igualdad ha ido entrando y ha ido llegando. Después se han hecho y creo que se siguen haciendo, y es importante avanzar por ahí. Esa dificultad de entrada, ese romper esas primeras barreras en espacios en donde hay gran dificultad, yo creo que ahí es donde se avanza. Con esto no quito valor a los grupos de aliados, a los grupos de hombres y a todo este trabajo que desde luego es absolutamente necesario, vanguardia y tira, ¿no? del resto también. Qué importante es también, al fin y al cabo, que las mujeres eso, ¿no? O sea, aún sabiendo que… bueno, aún sabiendo, no, lo vivimos diariamente, realmente este reto es diario para nosotras, cruzamos la incomodidad y buscamos nuevas formas de estar, pero lo importante que es, insisto, en que estemos en los puestos de liderazgo donde las cosas se puedan hacer realmente de otra manera. Hay un síndrome de Borgen, por ejemplo, el de Nuria Varela, que dice que cuando las mujeres políticas llegan a cargos importantes, llega un momento que el propio sistema las expulsa, porque no son espacios de seguridad. Viene de una serie danesa muy interesante, ahí os dejo también si os apetece verla. Entonces, sería interesante también, y os lanzo la pregunta, galdera botatzen dizuet, ¿realmente dentro de vuestros planes, políticas y acciones concretas estáis asegurando espacios dentro de la política que sean seguros para las mujeres, para que realmente no solo lleguen, sino que puedan prosperar? Venga, Lander. Tratamos de crear espacios seguros, pero es verdad que es a veces difícil. En general, por ejemplo, las dinámicas institucionales son muy hostiles para cualquier tipo de conciliación, sostenimiento de la vida y en general, porque los espacios seguros no
no estamos hablando solo de espacios que estén exentos de violencia, que también, que todavía nos encontramos con situaciones de violencia en muchísimos espacios, ¿no? En cualquier reunión te puedes encontrar con esta situación de violencia, pero es verdad que esas situaciones son tan explícitas que son fáciles de atajar, digamos, fáciles no, pero digamos que las detectamos con más celeridad. Pero hay un montón de dinámicas que están ya instaladas que no nos lo permiten. Yo aquí pongo un ejemplo muy claro. Yo soy diputado en el Congreso y los plenos los martes acaban a las 9 de la noche. Eso, las implicaciones que tiene, en el caso de una persona que es diputada, pues tiene que estar allí, pero por ejemplo las implicaciones que tiene para una periodista que sigue el Congreso es que probablemente, imagínate que hay una competición interna dentro de un periódico, ¿no? por tal, pues probablemente la persona que tiene posibilidad de quedarse hasta el final del pleno es el hombre, y de escribir la crónica parlamentaria es el hombre, y por lo tanto de crecer profesionalmente es el hombre. Y es el referente también experto, Eso es. el hombre. Y el que acaba yendo a ¿verdad? la tertulia de cualquier televisión y pone la cara y gana capital político y social, etcétera. Pues Sí, que parece un es gesto pequeño, pero eso el hombre. mismo, ¿no? Redunda en el Entonces, sistema. se generan una serie de dinámicas perversas que todavía nos quedan por transformar. Nosotros, en nuestras organizaciones, pues podemos tratar de transformar ciertas dinámicas. Es verdad que al ser formaciones políticas que se apoyan mucho en la militancia tiene sus propios trabajos y, por lo tanto, los espacios son después del trabajo, pues ahí nos corresponde como crear espacios que permitan militar, por ejemplo, ¿no? O que permitan conciliar, cuidar y militar, para abrir esos espacios políticos a quien cuida. Pero las dinámicas institucionales en este momento son súper perversas y son muy difíciles de cambiar porque están muy instaladas. Pero podemos cambiarlas. Yo creo que sí, pero no sé, pues es que para un montón te pongo el ejemplo, ¿no? En el Congreso, el voto telemático, para un montón de casuísticas que tienen que ver con los cuidados, se ha reformado hace 3 meses. Hasta hace 3 meses la única casuística que se contemplaba era el embarazo o el permiso de paternidad-maternidad, pero hasta hace 3 meses pues otro tipo de múltiples casuísticas no se daban. Y aún habiendo reformado eso, las ausencias de quienes se quedan en casa a cuidar son absolutamente desequilibradas porque generalmente pues es la mujer la que opta por renunciar a su crecimiento profesional. Lo de a la hora optar cuidar. lo ponemos entre comillas, lo de optar, ¿no? En este Bueno, contexto sí. igual, por afinar un poquito más, sí, pero bueno, que es incluso el lenguaje que utilizamos, ¿verdad? Que es, y lo hemos estado hablando con Dare to Care, con Rodrigo, con José también, una y otra vez estamos diciendo al centro, los cuidados al centro, el feminismo, la de tiempo que lleva diciendo, la vida en el centro. ¿Queréis sumar algo más a lo que antes he comentado? Lehen aipatu dudana azkenean emakume politikarien tokia, ez? Osea, benetan tokiak ere denontzako izan behar direla eta ez bakarrik ez paper baten gainean jartzen duena, baizik eta bizipenetik eutxita ere. Bai, eta lehen aipatzen nun zehaztasunak, ez? Helburuak markatzen ditugu, baina guazen helburu zehatzak markatzea planetan hau gauzatu alizateko, ez? Gure kasuan, kontzilizioarekin eta zerikusia dutenak barne mailako planetan jasota daude, gero Landerrek esaten duzun bezala, ez? Dinamika erakunde barruko zein instituzio publikoetako dinamika eta gero lan militante ere badator, ez? Ordutegietatik kanpo datorren hori nola uztartzen da, ez? Eta zorionez gure kasuan, militante feministek erakutsi gute momentu batzutan esatia, ez itxon hemen lanketa batzuk daude, nik bestela edo nere etxan beste lan batzuk daude, eta hori ikustartu haritugu, eta txip hori ere aldatu dugu, ez? Lehen inoak aipatzezun adibidea, ez? Garai batean zaila zen gizonezkoak karroarekin ikustea. Gaur egun ikusten dugun bakoitzean, baloratzen da gizon bat parkean umearekin egotea. Behin edo bitan egotea, txalo egiten zaio eta adibidetzat jartzen da. Baina ez dakigu, bikote heterosexual eta guraso heterosexualen kasuan, emakume horrek atzetik ze antolakuntza lan egin duen, invisiblea dena eta inorrek baloratzen duna. Eta hor ere, gizonezko irabazten ateratzen da, parkera atera delako, ez? Oandik ere hor ere bagaude, ez? Zaila da, eta egin daiteke, bai, baina dauzkagun erakundeak,
oso struktura atzerakoiarekin eta ikuspegi heteropatriarkatu batekin eraikiak dauzkagu. Eta egunerokoan, eta ni alkate izan da, ni ere konstiente naiz gure erakundean udalean ere zenbat kostatzen den, ez? Alderdi politiko barruan ere, berdin, baina pixkanaka eta helburu zehatzekin horiek guztiak gainditzen joan behar dugu eta debateak sortzera ere, ez? Baditugu galdera batzuk, bai Inigo, nahi dezu zerbait gehitu? Gehitxu nahi neukena da, hor, Xabi gehin dauen hausnarketa horretan, kasuk eta kasuk gongo di, ez dut uste patro bat danentzako bardin izango danik, baina, aztertzeko izango litzake. Dana dela, zure galderiek, zer pentsau emondozte, ez da? Behin emakumie aginte postu horretara iritsi eta gero, alde batetik arrisku egoti, horrek bedorrek ja, kezkatu itzen zaituz da, arrisku egoerak berez egoti, eta beste alde batetik, behin iritsi eta gero, hortik hanka itxeko arrisku egoti. Ez dakit, niri bururetorri jatena da, niri dagokidan esparruen, Bizkai mailan, esate baterako Bizkaiko Foru Aldundixen, bederatzi, okerrezpan hau, datuek egul ez ditut ondo mongoz, ez dituaz aztertu, bederatzi departamentu desbardin dauezalarik, bederatzi horretatik, 7 emakumiek die. Eta lehen esan dozuena, ez da postureo bat, nahi neukena da hori, erabat normaltzat jotie, eta ez oin, baizik eta hemendik urte batzuk barru, ez dakiz emat agintaldi pasau eta gero, dana dalako alderdixek gobernaute hori gauza normaltzat egotie eta ez salbuespen lez, ez da? Eta emakumiek euskal politikan neure alderdixen partetik dauezenak, ikusti besterik ez da, hiru aldundi dauz, 3 horretatik 2 emakume dauz legebiltzarrien, presidente lez, emakumie dau, lehen esan dutena ahaldunek geroz eta gehiago die. Oindala urte batzukin alderatute erabat argazkixa aldatzen dela, horretan onerako inda, ez? Eta ze burutik pasau betxatein, benetan, arrisku egon leikenik, baina ziur holan dela, ez dinot ez. Horretan, ustot, urratz garrantzitzuek emon diela, eta hori errotu bidan kontu bat da, ez? Azkenen, angulazioiek ere iriki, ez? Ze badaude estudioak hori benetan baieztatzen dutenak, ez? Eta ze gutxitan akaso gizon eta emakumeen artean, gizonak gizonen artean, emakumeak emakumeen artean nik uste gehiago egiten dugula hori, gure, ez? Ze sentitzen dugun eta ze segurtasun ezak ere sentitzen ditugun, ze batzutan psikologikoak izan daitezke, ez bakarrik fisikoak, eta bar. Eta hori ematen dira, baina askotan ez ditugu ez elkarrizketa horiek izaten gure artean, ze badago halako erresistentzi bat onartzeko, ze, ez, not all men, baina beti bat, ez esaten dan guzti hori, eta azkenean denok daukagula azkenean gure erresistentziak eduki baditugula, eta olako espazioak beharrezkoak direla, ez, gauza hauek ere lasa hitz egiteko. Os voy a lanzar preguntas que vienen desde el público. Dice así, veo representantes de diversas opciones políticas. ¿Es práctica política habitual aprovechar las vulnerabilidades, incluso personales, del adversario para obtener beneficios políticos? Este comportamiento no parece que pueda ser la base de ningún cambio social de calado basado en los cuidados. ¿Son posibles los cambios en políticas por la igualdad sin los cambios personales en cada uno de nosotros? Bai, azkenekoa, ¿son posibles realmente los cambios en políticas de igualdad sin los cambios personales, que deberíamos quizá hacer a nivel individual, así lo entiendo yo? Argi daukat, askotan esaten da, ez? Eta guk maila politikoan lanean ari ganean, ez arlo politikoan, baina arlo personalean ez. Pertsonala politikoa da eta politikoa pertsonala. Ni maila politikoan gauza bat egiteko gai balin naiz, horrek pertsona bezala ere zer nahi zen demostratzen du. Nik hor beti adierazi izan dut eta ez dauka zalantzarik. Pertsona baten arerio, zentzu honian, arerio politiko baten, kuestio pertsonalak erabiltzen balin baditugu, fisiko, emozional, familiarrak, politika lanerako, horrek pertsona bezala zergan adierazten digu. Eta inondik inoa ez da zilegi. Besteok, zer deritzo zuen honen inguruan? Guztiz adoz, Xabierrekin. Nik uste dut ezin dugula inoiz onura politiko bat lortzeko besteari mina egin, pertsona bezala.
min politikoa, hori da bakoitzaren gauza bat, ez? Baina nik uste dut hor marra gorri oso argi bat dagoela. Ez da bakarrik erabiltzea ahultasun pertsonal bat, ez? Eta badaude pertsona batzuk, eta badaude horrelako pertsona batzuk politikan, gozatzen dutela bestearen minarekin, eta nik uste dut hori guztiz ekidin behar dugula, eta noskire, eta aldaketa pertsonal asko egin behar ditugula, eta hausnarketa barne asko. Nik hemen egingo dizuet konfesio txiki bat. Bai, mesedez. Ni izango nahi zaita uztaian, eta niri lana usteak ematen dit beldurra handia. Ematen dit beldur oso handia, lana usteak, eta erritmoa galtzea politikan, eta adi ez egoteak, eta horrek ere esan dit, niri behartu nau hausnarketa bat egitera, zenolako pertsona nahi, zenolako sinesgarritasuna dut gai batzuei buruz hitz egiteko, gero, niri tokatzen zaidanean, horrelakoak gertatzen zaidalako. Eta horregatik baita ere horrelako sareak sortzea. Horrelakoak ere hitz egiteko, eta jakiteko ze gertatzen zaigun, horrelako aldaketa pertsonalak beharrezkoak direlako geure bizitzan, ez? Eta zu bezala beste pertsonek ere sentitu dezaketelako, eta emakumeen artean eunetik eunean nik ezagutzen dituten denak ere bizitzen dutelako, eta guzti hori zilegi dela, ez? Eta posible dela, ez dela batek besteak entzen dunik, baizik eta dena, bai. Lehenengo eta behin, zorionak, bai zeuri eta bai zure bikoteki idiai. Beti sinistu izen dut, da benetan dinot, alderdik erisetan jauztiek bere kalte gogorra daukela. Eta horri gehitxukotze dana da, seguru nahuela, bai Patrizia, bai Xavier, eta bai Lander, eta bai neu, gizarteko esparru desberdinei buruz berbaitzen hasiko bagine, batzen gaitxune askoz gehiago dela zatitzen gaitxune baino. Baina ez dauket zalantza txikixenik horretan. Behin hori esan eta gero, dibertsidadetik dator aberastasune. Eta alkarrentzutetik dator aberastasune. Orduan, uste dudana eta zoritxarrez oitxute gauz, igul esango neuke gure erkideguen ez horren beste, baina beste leku batzuetan ikusten dan politiki edala denpora guztixen itumaz. Ez? Eta, Xavier, zeuaz, erabat adoz nator, eta Landerrep esan dau, nik nire posturie defendatzeko bestian zatarra goraipatu bier badot, haulez isen neuk erakusten dut, ez berak. Neuk erakusten dut. Nik enbiko dutena da, nahiz eta esparru batzuetan jakin ez garila adostasun batera iritsiko, neure argumentuek, neure argudixuek emon, ez da? Eta berak, edo bestiek, emon da izala eurenak, ez? Baina bardintxasunan gainien, bardintxasunen jorratzeko orduen, zelan ez, zer ikesi danok daukau, ze azken baten pertsona gara, eta bestiek bizi izen da benetik, eta bestik dauken sensibilidade horretatik, zalantza iparik bestiok ikesi inginke, eta ikesi eginge bainera. Hori bai, atiek zabalik euki eskero. Ze bakarrik uste badozu zeuri edala egi bakarra hor jai dago, ez da? Eta ustot politikan horretan askotan erratzen dugule edo utze egiten dugule, ez da? Pentsau noberena dala honena eta bestiena ez dala ona. Eta, nik ustot aberastasune lehen esan dudana, ez? Diversidadetik aberastasune datorrela. Sí, porque además antes también se ha comentado la necesidad de la validación, ¿no? Porque además cuando no validamos buscan otras opciones y los jóvenes es lo que están haciendo en este momento, así que tenemos que escucharnos y validarnos. Sí, yo, volviendo un poco a la pregunta que comentabas, yo estoy de acuerdo, pero de modo parcial, porque yo entiendo que estamos las personas, tenemos la estructura y luego está la agencia, ¿no? Como todos sabemos, y yo creo en la agencia de los partidos políticos. Aquí estamos representantes de partidos políticos, ¿no? Entonces yo creo que trasciende también un poco esa individualidad, ¿no? Por supuesto que hay cambios culturales individuales y que si todos y cada una de nosotras estamos ahí, vamos a estar, pero la agencia de los partidos políticos es fundamental.
no es lo mismo que esté un partido político que esté otro, al margen de cada una de las individualidades. Entonces yo creo que tenemos que reivindicar esa agencia del partido político y de lo que pone en los programas y de lo que se lleva al BOE. Y a colación de esto que comentas, nos han preguntado por qué faltan algunos partidos políticos. Y bueno, la respuesta es sencilla. Se ha invitado a todos los partidos con representación parlamentaria, salvo Vox, por razones obvias, y el PP pues no ha querido asistir a estar hoy aquí, pero bueno, respondemos desde aquí a la pregunta lanzada desde el público. Beste galdera bat, publiko aldetik ere. Egiten dute alderdiek maskulinitate berrien hausnarketa hautagaiekin politika egitea tokatzen zaienean erabiliko duten estiloa definitzeko? Berriz ere egingo du galdera, Egiten dute alderdiek maskulinitate berrien hausnarketa hautagaiekin politika egitea tokatzen zaienean erabiliko duten estiloa definitzeko? Bota. Da, jungo naz. Nik urte bete eta 4 hilabete daroiaz postu honetan Bizkaiburu Batzarreko presidentelez. Nik ez. Nik ez dotein. Ez dut guzurrik esango. Bakitx ondo gelditzi izango litzakela kontrako esati, baina nik ez dotein. Baina baitxebe zintzu izango naz, gaurko egun honetan esaneike asko ikasi dela baitxebe. Ze zintzu izango naz, urte eta pikuen be ez dutzu moten danari buruz jakitzeko aukerarik eta maskulinidade barri hori, kontzeptu hori ekitaldi honetan entzun dut lehenengoz. Beraz, zer ikesi asko dauket, benetan be. Besteok, zer duzu esateko? Ba, nik uste asko daukatela alderdi guztiek egiteko, ez? Eta horrela hausnarketa, ez? Ordezkari politiko geanok gizartak daukan, edo jendartak daukan aniztasun hori representatzen dugu gure ordezkaritzetan, ba, seguraski ez. Zergatik ez, oztopak dituzte alderdiek bezala, nik esango nuke, ba, gure kasuan, oztoporik ez. Baina implizituki, disidenteak, genero disidenteak diren pertsona horiek, zergatik dituzte zailtasunak postu hauetara iristeko, ez? Lehen zaintza zitzeiten genuen, ez? Edo eta ze garrantzitsua, ardura eta postu publikoetan aniztasun hori representatzea. Baina gero zaintza mekanismoak martxan jartza ere bai. Ze badakigu, heteronorma patriarkatu hortatik ateratzen gan pertsona guztik, eraso gehiago jasoko ditugula. Eta hori kontutan eduki behar dugu, ezin dugu pertsona bat jarri publikoan, hori guztia kontutan izan gabe, eta gero zaintza mekanismo horiek izan gabe. Eta seguraski, horrekin oso konstiente izan da, jende askok ez du aurrera pauso bat ematen. Eta hori bada alderdi politiko guztiak daukagun erronka, eta nola ez gizarte osoak daukan erronka bat. Patricia Lander. Hemen daude bi gauza, bata nik uste Xabierrek oso ondo esan duena, eta, bueno, zenolako egiturak sortzen ditugun, pausoak aurrera emateko, eta baita ere gero, benetako orduan, zenolako pertsonak bilatzen ditugu publikoan jartzeko. Eta zenolako profilak bilatzen ditugu publikoan jartzeko, eta nola diseinatzen ditugun geure profilak, hauteskunde batzutarako. Eta askotan, tendentzia da, terribla izango dana, baina tendentzia da gizon normal bat bilatzea. 45 urtekoa, familia duena, bueno, modelo edo eredu patriarkal klasikoa, ez? Disonantzia gutxien bilatzen duen eredua. Hori alde batetik, eta horrek egiturarekin du zerikusi handia. Eta gero beste alde batetik, alderdintzako benetako momentu altzen denean, eta askotan horiek hauteskundeak dira, hor ikusten dira zeintzuk diren prioritateak. Eta arduan, hauteskunde batzuek lan handia dakarte. Eta lan handi horren barruan, adibidez, hautagaiak berdintasunean formatzea, normalean ez da sartzen prioritate horien barnean. Beraz, erantzuna oso argia da. Egiten dugu lan hori, normalean ez. Bale.
Patricia, ez daukazu ezer gehitzeko. Así, por sumar algo más, el término acantilado de cristal, que es también hablando de, ¿no?, de quién ponemos dónde, en muchas ocasiones se ponen ante situaciones que sabemos que van a ser altamente complejas de resolver, se ponen a mujeres para que luego, cuando no consigan realmente desentrañar esa situación, porque ni ellas ni nadie podría hacerlo, se las retira y se coloca un hombre de alguna manera para demostrar que esta vez sí, las cosas funcionan bien. Entonces, hay muchas narrativas, ¿no?, que se han ido construyendo a lo largo de la historia y que tenemos que empezar como a levantar ese zoom y detectarlas para que no nos cuelen narrativas falaces. Y ya para terminar, sarea, gure sarea, ze hortarako gaur ospakizunean dela esan genezake. Sare honetan nola hartuko dezue parte, ze konpromiso ekartzen dezue zuen alderdietatik? Patricia, venga. Bueno, a ver, yo creo que todas las iniciativas son importantísimas, desde luego, y en la que hoy estamos aquí convenidas e interpeladas, pues desde luego también. Yo creo que es importante, lo que decía anteriormente, trabajar con hombres que no son aliados. Es decir, hay que entrar desde unos lados que son aristas, o sea, que son complejos, ¿no? Esta red es fundamental, ¿no?, porque, como digo, ¿no?, es punta de lanza y sirve, ¿no?, para tirar de lo demás, ¿no? Pero a mí, y esto tiene muchísimo que ver con el concepto que hemos estado repitiendo continuamente, es la transversalidad. Es decir, tenemos que entrar a los hombres que están en urbanismo, a los que están en cultura, a los que están en cualquier término, escala y ámbito, ¿no? Y eso me parece muy importante. Entonces, bueno, pues yo desde la responsabilidad que pueda tener, desde luego voy a estar siempre ahí, porque lo he estado siempre y trabajaré. Luego, también hay así que te os decía también algo desde lo personal que puedas decir. Yo tengo compañeros que en ocasiones pues te preguntan, ¿no?, y reconocen también pues que está bien, ¿no?, el conocimiento de temas de igualdad, porque yo siempre digo que la teoría, o sea, que hay mucho que leer sobre esto. Es decir, la actitud es importante, pero el conocimiento lo es más. Y entonces hay que formarse para ello. Es importante que reconozcan, o sea, que no se reconozcan de primeras, esto va a sonar igual un poco disruptivo, feministas de primeras, así, ¿no? Es decir, sino que se reconozcan comprometidos con el feminismo y fundamentalmente que lleven a sus espacios, el que sea cultura, deporte, urbanismo, lo que sea, el feminismo. Es decir, que están comprometidos con las ideas de igualdad y que las lleven a sus espacios. Esto es digamos, el mínimo común denominador con el que podríamos funcionar y desde el que entrar, como digo, a estos hombres que no están, digamos, pues cercanos, ¿no?, a las ideas de igualdad. Y luego, fundamentalmente, hablas del acantilado de... Y es verdad que son conceptos que nos sirven para entender e incluso para hablar, ¿no?, con más conocimiento, ¿no?, en conversaciones menos teóricas, si se quiere, del feminismo, ¿no? Y saco a colación también el otro concepto de techo de cristal, el de los hombres, porque hemos hablado muchísimo de cuidados y es un elemento fundamental, lo comentaba también con un compañero del Ministerio el otro día, hablar del techo de cristal de los hombres en los cuidados, que existe. Y el techo de cristal de los hombres no está tanto en la paternidad, que también hemos hablado mucho, es fundamental, está en el cambiar el pañal a tu padre, en acordarte de que en la nevera falta no sé qué, en el acompañar a tu hermana al ginecólogo o al oncólogo, en todas esas cuestiones. Entonces, bueno, yo creo que hay que entrar por ahí y seguir trabajando, que es donde estaremos, nada más. Es que rica, Patria. Xabi. Zaintzen kontuakin aipatzen gehitzeko, zaintzara dedikatzen, profesionali dedikatzen den 80% emakumea da, 80% horren 40% emakume migrantea da, eta 40% 25% kontratu egiten du lan. Eta begira nun gauden gizonak zaintza hitz egiten, realidade nolaite abalatuta eta guk indartu egiten dugu, edo jendartak indartu egiten dugu, ez. Kasuan konpromisoa
eraldatzeko, evidentemente, eta guk jarduten dugun erakundeetan lanean ari gera hori zaintza lanak demokratizatzeko eta eraldatzeko, hori gure lanildo inpoa da, eta gizonei dagokionez konpromiso den saretan aktiboki parte hartzea. Dauden saretan sortu daitezkenetan beti ere kontutan izanik mugimendu sozialek duten esperientzia egiten duten ekarpena eta horiek alboratu gabe eta aspiratu gabe, zapaldu gabe, elkarrekin lanean aritzeko Euskal Herri feminista bat ereiz. Osondo eskerrik asko, Xabi. Lander? Beno, errepikatu dezaken esan diren gauzak ez. Gauza hona da hori, eizu, alderdi desberdinak eta hemen esan ez, ados gaudela. Bai, gero detaietan sartzen garenean. Baina, noizkire, beti izango dugu alde batetik konpromisu berdintasunean bultzatzen politika publikoekin eta geure barne politikekin, noizkire, eta horretan ari gara. Eta sortzen diren sarekin, kasu konkretu honetan, geure partaidetzarekin beti kontatu daiteke, hemen egongo gara, baita ere esaten bezala sortu daiteken edozein beste esparruetan, eta oneri jarraipena emateko behar den indarra jartzen, ez? Gaur hasi dugu, baina guri uste dugu esperientzia oso positiboa eta interesgarria dela, eta gaur aldetik ahal den guztia egingo dugula honekin jarraitzeko. Eskerrik asko, Lander. Eta bukatzeko, Inigo? Bai, Patriziak neure fibra sensiblia ikutu ustez egoera horretan nau, eta orduan gurasuen zaintzie eta gaixuen zaintzie, benetan danon lan bat da, ez da, zalantzaiparik, eta egixe da, Xabik esan da modure, egotetxietan eta zaintzako lekuetan batipat emakumiek die, eta azken bola da honetan etorkinek. Eta zer esanik ez, etxietan lanien dagoesan pertsonak. Zango neuke, ez euneko eunien, gizonezko ikusitxuaz, baina emakumiek die eta halako baldintzetan, leku askotan, beste askotan ondo, hori bai. Behin hori izan eta gero, nahi dutena da Miren eta bere taldie zoriondu, emakunde, oin arte eindeko ibilbide danagaitxik, eta gaur berton bere hitzaldixen esan dabelako zelan sare hori ehuntzen jarraitzu bidogule, eta ehun horretan zalantzaiparik sare soziala izango da, ezta? Erakunde sozial guztisek barnean sartzen da bezalarik. Eta hor, aldarrikatu danon konpromisue. Gaur ekitaldi honetan gizonezkoek gehixa die emakumie baino. Gizonei luzetu dei hori zer esan eta zer egin handi bat daukeuleko bardintxasun lortu nahi badugu. Eta besterik ez. Eskerrik asko, Inigo. Eskerrik asko lauoi, zuen eskuzabaltasunarengatik eta hain zintzo hitz egiteagatik denon aurrean, txalo beroa bere jentzat mesedez. Eskerrik asko.